Google Chromeen cookieak nola kudea eta ezabaditzakegun ikasiko dugu bideo honetan. Cookieak fitxategiak dira. Gure nabigatzaileak gordetzen ditu eta datu kopuru txikiak biltzen dituzte. Bisitatzen ditugun web orrietako zerbitzariek erabiltzen dituzte datuok, hainbat motatako informazioa gordetzeko. Hori esker, identifikatu egiten gaituzte web orriak berriz bisitatzen ditugunean. Honako hauei buruzko informazioa gordetzen dute cookieek. Erabiltzailea, konexio orduak, irakurri ditugun artikuluak eta bisitatu ditugun web orriak esate baterako. Datuok ezabatzen badituzu, guneen zenbait arazo konpon ditzakezu, tartean kargabiadurarekin lotutakoak. Bestalde, Chromeren barruan kudeatzen badituzu, zuri buruzko informazio hori gordetzea nahi duzun edo ez aukera dezakezu. Ikus dezagun nola konfigura ditzakegun cookieak. Horretarako, Google Chromeren fitxa bat irekiko dugu. Fitxa irekita dugunean, goialdeko eskuinaldeko 3 puntutxoetara joango gara eta menua sakatuko dugu. Konfigurazion sakatuko dugu eta orria baterako zaigu. Ezkerreko menuan, privacidad y seguridad sakatuko dugu eta han gaudela, hainbat aukera agertuko zaizkigu. Hirugarrenen cookieak kudeatzeko, cookies de terceros sakatu behar dugu. Barruan gaudela, zenbait aukera ikusiko ditugu. Permitir cookies de terceros, bloquear cookies de terceros en modo incógnito eta bloquear cookies de terceros. Zer dira hirugarrenen cookieak? Beste gune batzuek sortutako cookieak dira. Bisitatzen ari zaren gune batek beste web orri batzuetako edukia izan dezake. Tartean irudiak, iragarkiak eta testuak. Hori dela eta, toki horiek cookieak eta beste datu batzuk gorde ditzateke zure esperientzia personalizatzeko. Hirugarrenen cookieak baimentzen badituzu, lotutako guneak zure jarduerara sartuko dira. Dela edukia personalizatzeko, dela orri horietan zure saioa hasita mantentzeko. Hori horrela, interesgarria litzateke bloquear cookies de terceros sakatzea. Horeien ondoren, kitxo eginda legoke. Orain ikas dezagun cookieak ezabatzen. Horretarako, Chromeko beste leiho bat irekiko dugu berriro, eta toki berara joango gara. 3 puntutxoen barruan, konfigurazion atalaren barruan, privacidad y seguridad sakatuko dugu, eta honako honetan, eliminar datos de navegación sakatuko dugu. Ikusten duzuenez, aukeratuta dugu jada cookies y otros datos de sitios, eta beste datu batzek ematen dizkiguten aukera guztietatik. Gainera, navigazio historioa eta katxeko fitxategi eta irudiak ere ezabaditzakegu. Kasu honetan, aukera hau bakarrik interesatzen zaigu, beraz, eliminar datos sakatuko dugu. Horrekin kitxo eginda legoke, Google Chromeen cookieak nola kudea eta ezabaditzakegun ikasi dugu.